Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. 2014an baztanen uholdeak izan ziren. Tristeziazko eta sufrimenduzko egunak izan ziren. Harrotasun sentimendu bat ere egon zen zorionez. Eguna haiek ez atzentzeko Elizondoko herriak Elizondon barrena gisa honetako kartelak jarri zituen. 7 urte bertzerik ez dira pasatu, uholde berri batek 2021 bukaeran kartel hauek bertatik kendu zituen arte. Hain azkar doa denbora, memoriak ez duela pausatzeko aukerarik ere. Gaurko saioan, uholdeak. Izaga mendia, ikuspegi ederrako mendia. Izaga mendia zutik ageri zaigu bere bakardadean, Itzaga ondoa, Untzitibar eta Ibargoiti artean. Aspaldian erdarazko agiri zaharretan iga esaten zitzaion, eta leku paregabea da Iruñerria eta Agoitzaldea bere ederrean ikusteko. Sai arreak abia egiten du Itzagako arkaitzetan, eta orkidea erruz hazten da mendiko bazkalekuetan, gero eta haziendago gutxiago bazkatzen delako. Bueno, eta gaurkoan Arturo Elosegi handiarekin gaude, uholdeen afera solasteko. Arturo Elosegi, Euskal Herriko Unibertsitateko ekologiako irakaslea eta ikerlaria, berekin gaude. Egunon, Arturo? Egunon, baitire. Bueno, ez dakit zei duritzen zaizun, jarri dizugun eszenatoki apokaliptiko hau, hemen errotxapean, ia uholdeen baitan. Apokalipsirik nik ez dut ikusten dut prozesu natural bat, eta iruditzen zait eszenatoki onena, ontarako. Eta izanen dugu hortaz solasteko beta. Hain zuzen ere, nonbaitetik hasteko, Arturo, 2014an baztanen, 2019an Tafaian, 2013an eta 21 bukaeran Iruñean, uholdeak gero eta maizago izaten ditugu? Ez da erresa erantzuten galdera horri. Hor bi gauzan hasten baitira, batetik da azten bat ur daramaten ibaiek. Ezten batekoa den ibaiaren emaria. Eta beste kontua da, ze kalte egiten dituzten. Orduan, uholde tiki ertainetan, esan dezagun 2 urtetik behin, 5 urtetik behin gertatzen diren horietan, ez dago argi maiztasun aldatu denik. Bai kalteak handitu direla, zergatik, garai baten ibai ertzetan, belardiak, alorrak eta ginuzelako, eta gaur gero eta gehiago dauzkagulako eraikita. Orduan, garai baten belardiak bustitzen ziren, gaur egun bajerak edo etxeak urkeratzen dira. Beste kontua da, uholde oso handietan. 100 urtetik behin, 500 urtetik behin gertatzen diren horietan. Eta hor, bai ez dakigula inondik ere zein den joera, datu gutxi dauzkagulako, baina eredu klimatiko guztiek iradokitzen digute etorkizunean gero eta maizago gertatuko direla horrelakoak. Zenbat eta berogo egon atmosfera, gero eta fenomeno bortitz gehiago izan den ditugula. Hori da, gehiago eta bortitzagoak etorkizunean. Baina erraten dugu maiztasuna agian areagotu dela, edo ez dakigu seguro, baina horrekin ere erraten dugu uholdeak betidanik egon direla, ez? Arturo, hala ere, gaur egungo uholdeak bortitzagoak dira, kaltegarriagoak dira, leheno ez dakit nola kudeatzen zituzten uholdeak. Oso memoria laburra dugula iruditzen zait. Garai baten Nafarroan ikaragarrizko uholdeak gertatu dira. Zangotzan okerrezpan dago 1787an, ia 600 lagun hil ziren eta herria ia desagertu egin zen. Berdin gertatu izan da Tafallan, berdin gertatu izan da Lizarran, Tuteran, leku askotan. Gertatzen dena da, horiek azteko joera daukagula. Baina kalteak handiak izan dira,
Orain aldatu dena da, askoz ere iragarpen hobeak egin ditzakegula, badakigu eguraldia nola aldatuko den, eta askoz ere alarma sistema hobeak dauzkagula. Beraz, gaur egun, nahiz eta uholde erraldoietako bat etorri, gai izan den ginateke behintzat, jenderik ez hiltzeko edo askoz ere gutxiago hiltzeko. Erran duzu lehen hain zuzen ere, lehenago belaiak edo landak bustitzen ziren edo itotzen ziren tokietan, orai bajerak eta karreterak gelditzen direla urpean, ez? Honek badu seguraski ikusteko errekak ere agian gehiegi antropizatu ditugula, ez? Bihurtu ditugu, ezakit zuzena den erratea, autopista moduko batzuk, leheno agian bazituzten kurba gehiago, orain jarri diegu inguruetan olako pareta batzuk, eta ezakit ura seguraski joaten da hor kristoin abiadan, eta horrek ere bere suntsigarritasuna areagotzen du, ez? Bai, gauza asko nazten dira, batetik hori gertatzen da, baina badago beste gauza bat eta da ibai ertzetan olako lezoiak edo muna txikik edo horma txikik jartzen ditugu, hoiek baliagarri da dira uholde oso txikietan, urtero, bi urtetik behin gertatzen diren hoiei eusten diete, eta orduan badirudi, ahaztu egiten zaigu eta badirudi horren atzean ja ez dagoela inongo arriskurik. Etxeak eraikitzen ditugu eta datorrenean 20 urtetik behineko uholdea eta 20 urtetik behin ez da oso handia. Baina handixegoa da, orduan horrek kalteak egiten ditu. Eta esate baterako Nafarroko herri beran eta Aragon aldean eta Ebro inguruan eta ikusi izan da, zenbat eta babestukoa egon ibaia, uholde txikiei bai eusten diela, baina uholde handia heldu denean kalteak handiagoa direla. Zergatik? Ze lezoi horiek gero eragotzi egiten dute ura ibaira bueltatzea. Beraz, normalen 3-4 egun urpean mantenduko lirateken alorrak, orain gelditzen dira asteetan, eta horrek sortzen du kaltea. Ura ezin delako itzuli berriz errekara. Eta adibidez, babesteko sortzen ditugun pareta horiek, ez dakitze puntotaraino egiten duten arazoa atzeratu, gibelatu, ez? Arazoa bota aurrerago. Nik nire etxetxoa, nire eremua babesten dut, baina hor sortuko ziren kalteak atzeratzen ditut aurrerago, eta da pixket igual el salvese quien pueda, ez dakit. Askotan hori gertatzen da. Saiatzen gara gure etxe ondoan, gure herrian ibai ez dadin atera, bere ibilgutik, baina horrek egiten duena da ur hori lehenago iristea beherago. Hemen ez aterako ikusten dugu, ibilgutik kanpora atera egin dela ibaia, eta horrek ur hori guztia ez dago beherago. Hau galeraziko baginuke beherago gertatuko lirateke kalteak. Aipatu dugu ere urbanizazioa, adibidez nik entzuna dut Tafallako 2019ko uholdeetan arazoaren kausetako bat, edo suntsikortasunaren kausetako bat, arrazoietako bat izan zen, errekak berez, ateratzeko, handitzeko, zabaltzeko behar dituen tokietan etxe pile bat eraiki ditugula, ez? Hor arazoak egongo dire, pentsatzen. Hor badago arazo bat eta urbanizazioarekin badago beste bat, eta da porlan asko jartzen dugu, eta porlanak ez du urik filtratzen. Ordan gainezka egiten du, lehenago iristen da ibaitara. Eta bereziki hiri inguruetan dauzkagun erreka txikietan ikusten da, orain da 100 urte, botatzen bazitu 100 litro egun batean ezen deus gertatzen, eta 100 litro hietxekin gaur arazoak daudela. Zergatik guztiz iragazkaitza bihurtu dugulako. Hori da, no? Pentsatzen dut leheno, adibidez, Iruña hartzeko kasu bezala. Bueno, leheno igual denboretan egiten zuen euria parrastaka Iruña, baina, Iruña guztian zehar joaten zen metatzen. Ora Iruña guztiako ura, ez? Etortzen da errekara. Bai, eta horrek igual arga baten ez du halako eraginik, baina dauden beste errekasto txikietan askoz ere handiagoa du. Ze errekasto horien arroaren parte handi bat porlana da gaur egun. Eta bertze arazoetako bat, eginena urbanizazioarekin, sortu ditugula etxeak iaia errekan bertan, baina hori ez dakit arazo berria den, nire sentsazioa da etxe zahar pile bat erreka alboan daudela, hor ez dakit zer erran. Ez, etxe zahar-zarrak normalen ez daude erreka albotan. Errotak eta horiek bain, ala beharrez ala behar zutelako, eta badira lekuak errekaz aparte ez dagoenik non eraiki ia, ez? Oso leku malkarrak direnak eta bar. Baina gainerakoan normalen ez. Garai baten ere egiten zituzten tarteka errekalbotan etxeak, baina uholde batek eramaten zuen eta ikasten zuten, berriz ez ezagun hor eraiki. Eta hori guztia aztu egin zaigu, lehen esandako segurtasun sensazio faltsu horrekin, iruditu zaigu dena kontrolatu dezakegula. Eta orduan, argi eduki behar duguna da, uholdeen arriskoak bi gauza dauzkala. Bata da, urpean egoteko edo ez egoteko arriskua. Eta bigarrena da, urpean dagoen horrek ze arrisku daukan. Ze baldin badukazu alor bat,
baratza bat, bueno, letxu batzu galduko dituzu eta kitxo, ez? Edo belai bat baldin badukazu, behiak baztertuko dira eta kitxo, baino baldin badukazu ospitale bat, edo zubi bat ospitalera dijoan da, orduan arazo handi bat daukazu. Beraz, lehenago, Arturo, etxeak eta herri nukleoak egoten ziren pixkete errekatik separatuago? Bai, beti, fijatzen baldin bazara, herri zaharrak beti daude muinoetan eta errekatik urruti xamar. Baina errekatik hurbil, hor badelako... Bai, errekatik oso urruti ere ez, hurbil behar da, ze urketara joan bertuten eta baina hain hurbil ez. Eta Arturo, leheno aipatu dugu hemen gaur gauden eszenatoki apokaliptiko honetan, ez? Erreka atera dela, ez dakit, zer ikusten den zehazki hemen inguru honetan? Lehen esan bezala, hau da leku bat aukera ematen diguna erakusteko nola egin dezakegun aurre uholden arriskuari. Hemen, hau, urak hartu du, nahi baldin baduzu uholde badaukagu, baina hemen ezago deus kaltetu ditekenik. Beraz honek egiten duena da moteldu. Hemen pilatzen den ur guztia, ez da berago joan den, polikiago jetxiko da bai, baina orduan egiten duena behian izan dituzken kalteak murriztu. Orduan zenbat eta olako leku gehiago izan, ibai ingurutan, urperatu dituzkenak kalte handirik jasan gabe, orduan eta babestuko egonen gara benetazko kalte handietaz. Eta zabaltzeko eremu horiek ez daude nolabaiteren naturalki herri nukleoetatik aparte edo han ere landa eremuan estutu dugu? Naturalki bai guztiek izaten dute bere uholde lauta da. Eta uholde lauta da horixe da, uholdetan urperatzen dena. Eta tradizionalki hiriak eta herriak eta ez dira uholde lautadatan egin izan, altzen den behintzat. Leku batzutan ez dago beste aukerarik. Baina aldela, baldin bat zegoen muino bat edo baldin bat zegoen pixka bat babestuko zegoen leku bat horre eraikitzen zen. Zer gertatzen da, askotan izan dugula hiri batzuk izugarri zabaldu dira, eta ez zaio begiratu horri. Orduan egin da, askotan gainera iruditzen zaigu erreka ertzak eta leku politiak direla eta hor nahi izaten dugu etxea eta horrek kalteak sortzen ditu azkenean. Hala ere, bakizu Arturo, gu beti, seguraski irtenbide erreixetara goaz, eta pentsatzen dute egun hauetan, urak nahiko goiti daudela, dei andana bat jasoko dituzula, erranez, erreka garbitu behar dire, errekak dragatu behar dire, baina badut uste, zuk hortan baduzula zure susmoa edo bertze iritzi interesgarri bat, ez dela? Bai, ez dut esan nahi errekak ez diren nik inoiz garbitu behar. Baldin badukazu zubi txiki bat eta goian baldin badago zuhaitz bat erorita edo erortzear, hor arrisku potentzial bat badaukazu. Baina orain azkeneko abenduan herribera inguruan izandako uholde erraldoi horiek esatea errekaztelako garbituz? Ez. Oda, hor pasatu den ur kantidadea ez ziken sartu inolaz ere ibilu horretan. Dakiguna da, dragatzeak esatea aterako ez duela deustarako balio. Lehenengo uholdean berriz ere, dragatutako aina material edo gehiago ekartzen duelako errekak. Eta orduan, egin behar dena da, alik eta leku gehien utzi errekari. Eta batzutan, arazoa ez da izaten enbor bat trabatu dela zubian. Arazoa izaten da askotan zubia gaizki ereikita daula. Hori zenbat eta zubi modernogoan normalen ikusten dugu okerragoa dela. Begi txikiagoak, bajugo gelditzen dela, eta askotan uholdeak gertatzen dira zubi modernenetan, berrienetan. Orduan, hori berpentsatu beharko genuke. Bai, hain zuzen ere atzo eman zidan zer pentsatu, arintzen ikusten, uran nahiko goitin karretera pasatzen zen zubi baten ondoan, zubi lau bat, eta gero ikusi nuen zubi erromatar txiki bat, arko batekin, eta han etzegon inolako arazorik, erreka pasatzen zen lasai ederrean. Eta noizen erresagoa zubi bat eraikitzea gaur egun edo erromatarren garaien. Orduan hobek egiten zuten, orduan nik uste gaur egun ere gure eraikuntza arauak eta aldatu beharko genituzkela, holako gauzak kontutan hartuz. Bertze kausetako bat, ez dakit izaten alden Arturo nekazaritza industrialarena, ez dakit zerbait baduen ikustekorik, agian ez dakit ur gehiegi erabiltzen delako, eta gero hori ere etortzen delako errekara, lixibiazioarena, eta ez dakit zerbait erraten alden. Nekazaritzak eragin gehiago dauka uraren kalitatean, kantitatean, baina kantitatean ere eragiten du, erregadioa daun lekutan, eta bar. Bai gertatzen dela, nekazaritza oso intensoa den lekutan, nekazariak saiatzen direla metro guztiak aprobetxatzen. Orduan askotan, lehen aipatutako ibai ertzeko lezoi horiek eta egiten dituzte, bere alorra urperatu ez dadin, eta horrek ekartzen duena da, ibaia gelditzen dela
preso, bi lezoien artean, orduan gero eta abiadura handiago hartzen du, eta abiadura handia hartzen duen azten dira arrazo. Bertze gauza bat, kaltegarritasuna edo areagotzen duela, noizbait entzun dizut, izan daiteke presen kontua, igual kontu pixka polemikoa edo ezagutzen ez dugunendako, hemen Errotxapean bertan hor aitzinago, badago presa txiki bat, ez dakit, ni Elizondarra naiz, ulertu behar duzu, guretzat txokotoko presatxo hori askitoki ederra dela, Eta nik entzuna dut noizbait, agian presa horrekin zerbait egin beharko zela, ez dakit proposatzen ari duzun botatzea, eta hala izatekotan eri susma ematen dit, leitzar batek Elizondoko presa botana izatea, ez dakit. Bueno, azkeneko presa leitzan bota da. Batango presa eta ni horren erabat alde nago. Gu presa botatzen ari gara lanean, momentu honetan proiektu handi bat daukagu Deba ibaian, hor Bergara eta inguru hortan, da 10 presa botan da ditugu. Eta Elizondon esate baterako uholden arrisku handiena sortzen du txokotoko presak, eta gero horren gainen dagoen zubik, ez dakite orain nola duen izena. Presa txiki horiek, zalantzari gabe, uholde arrisku handitzen dute. Beste gauza bat dira presa handiak. Eugikoa edo horiek bai ura erregulatu egin dezakete, eta normalean horiek ekartzen dutena da uholde pikoa murriztea. Baina presa txikiak kalte handiak sortu ditzakete. Bai. Dena den, igual batzutan irten bide bat izaten alda tarteko zerbait, ez? Igual presa erdiarekin edo aski da. Bai, ondare kulturala eta mantentzeko presa erdiak bota ditezke, badaude beste irten bide batzuk. Ez dut esan nahi presa guztiak bota berdirenik, baina askotan gertatzen zaigu ohituta gaudela zerbaitetara, eta hori egiten zaigu gustagarri, eta batzutan ez gara konturatzen baina igual hobea izan daitekela alternatiba. Pentsa ezagun pixka bat zabalagoan. Eta gertatuko zena zehazki da, presa kenduta erreka jeitsiko zela, hori da ikusiko genuen, ez? Bai, dudik gabe. Arturo, ez dakit, hala ere, orokorrean, uholdeak ez alditugun demonizatzen, ez? Beti, guk ikusten duguna da, gure berehalako kaltea, baina, bueno, pentsatzen dut, normalki, naturan, gertatzen den prozesuek ere izaten dute bere funtzioak, bere aportazioak, bere gauzak, ez dakit uholdeen kasuan alde honak aipatzen aldiren? Zalantzari gabe, lehen esan dizut, presa handiek uholdeak murriztu egiten dituztela, eta horrek kalte handia sortzen du ibaian presa horren azpiko aldean. Pentsatu, uholdeak direla ibilgua sortzen dutenak, eta sortzen diren islak eta meandroak eta horietenak uholde garaitan zehatzen dira. Eta gero, errekako biztanle asko eta asko hortara moldatuta daude. Esate baterako, izokinek ezinbesteko dauzkate udazkendeko uholdeak erreketan gora pio alizateko, eta gero arrautzak erruteko. Eta beste bizidun asko ere hortara moldatuta daude. Orduan, uholdeak desagertzen baldin badira, edo presa handietan batzutan gertatzen dena, goizeko 8etan irikitzen dutela konpuerta, turbinatzen hasten direlako. Orduan, uholde badauko goizeko 8etatik arratsaldeko 6etara, eta gero agorraldia gauez. Eta egunerola, hori da, izokina erotu, bertako biztanle guztiak erotu egiten dira. Claro. Bueno, bukatzeko Arturo, beti galdetzen dugu, saioaren, hizketaldiaren bukaeran, bi gauzatxo. Batetik, gomendatzen alduzun, ez dakit pelikula edo libururen bat, aipatzea, izena bakarrik, eta bertzetik, galdera igual konprometituagoa, zu politikan egongo bazina, edo politikari bati, ze neurri proposatuko zenion, zure aburuz garrantzitsuena dena. Liburu bat proposatuko dizuet, eta da guk egin genuen liburu bat, orain da 5 bat urte, BBVA fundazioak egin zuen, eta izenburua da Conceptos y Técnicas en Ecología Fluvial, eta nahiko teknikoa da parte bat, baina sarrera mordoska bat baduzka, kontzeptu horiek oso argi uzten dituta, eta aipatzen dut BBVA fundazioaren web horritik jetxi tekelako doainik, nik ez dut hortik inongo komisiorik eta bar. Eta nik zer eginen duken, uste dut gauza bat badela oso erretxa eta eragin handia izan den lukena. Gaur egun eraikin guztiak, etxe guztiak daukate zigilu bat ziurtagiri energetikoa erakusten duena. A, B, C ez dakit oso ongi nola den, etxe horren efizientzia energetikoa erakusten du. Jarriko bat gendu aldamenean beste zigilu bat arrisku naturalak erakusten dituena. Etxe honek efizientzia oso handia dauka, baina arrisku ertaina dauka uholdena, edo lubiziena, edo aizetena, edo ez dakizerena. Horrek etxe bizitzen merkatua desente aldatuko luke, eta kenduko luke presioa
leku arriskutsuetan eraikitzeko. Uholde lautedetan, lubizilekuetan eta bar. Hortzen, Arturoren hitzak, badugu uholden kontu zer pentsatu eta zer aldatu, beti pentsatzen dugu erreka gaiztoa dela eta horri behar dela garbitu, eta hemen erraten ari gara, agian hau ez dela apokalipsia, baizik eta errekak behar duen toki naturala, berezkoa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.